Euskadiko energia klasterra industria sektorearen lehiakortasuna bultzatzen 25 urte daramatzan irabazi asmorik gabeko elkartea da. Gaur egun 188 enpresak eta erakundek osatzen dute. Energia operadoreak, ekipo eta osagaien fabrikatzaileak, ingenieritza enpresak, zerbitzu enpresak, zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal sareko eragileak eta Eusko Jaurlaritzako agentzia publikoak. Euskal energia sektorearen lehiakortasuna hobetzea da. Enpresa txiki eta ertainei arreta berezia emanez, enpresen arteko elkarlanean eta lankidetza publiko-pribatuan den bitartez egiten dugu. Eta hori gure bazkidei baite teknologia, nazioartekotzea, talentua, berrikuntza eta iraunkortasunaren arloetan balio ekarpenak eginez. Energia arloan esperientzia eta espezializazio sendoa duten 400 enpresa inguru ditugu Euskadin eta industria sektore indartsua irudikatzen dute guztien artean. Izan ere, 86.000 inguru lanpostu inguru mantentzen dituzte mundu osoan eta horietatik 26.000 Euskadin daude. Euskadik tradizio luzea du energia sektorean. Hori dela eta enpresa kontzentrazioa handiena duen munduko eskualdetako bat da. Hemengo enpresak komponente, osagai eta gauza ezberdin asko ekoiztiez gain, egunerokotasunean berrikuntzak sartzen ahaleintzen nahi die. Eta hori, ez floating wind edo energia eoliko flotantea dana, badira euskal enpresa batzuk horretan lanean dabiltzanak, eta hainbat prototipo ezberdin kaleratu dituztenak, eta ia esan hortik badago bidea egiteko. Ikerkuntza aldetik eta gero eguel etorkizunara begira ere hori fabrikatzeko eta gauza berriak ekoizten hasteko. Denetarik ikusten da, badira enpresa batzuk oso euskaldunduta daudenak, hitz egiten duzuna, hitz egiten duzularekin, euskeraz egiteko albideak dituena, aldiz badira beste batzuk, non euskaraz egiten duen norbaitekin portunatzea zailagoa egiten den. Orokorrean ez nuke esango energia sektorie ala izeteatik euskerie sartzeko edo euskera inguru giro baten bizitzeko desabantaiak izen behar ditunik. Ibarrako enpresa bat badago, non mutil bat, ez da egite, Venezuela edo ez nahiz goratzen nungu edan, baina ja, onuzkio euskaraz perfektu ditugu, eta are dihu ni antzea 8 urte lanien, eta adiez, hor ikustea pixket bere ingurue enpresan daon giro hori lagundu dixela bai euskerie azkarro ikistea eta gaina egunerokotasunien normaltza tartzea. Energia klasterraren helburuetako bat euskal enpresa zarearen erreferente gisa kokatzea dela kontuan hartuta, gure nortasuna indartzen duten faktoreak asko balioesten ditugu. Haiez, gure bazkidei zaiatze geha beti ahalik eta balio ekarpen handienak ematen eta lankidetzan egindako jardueretan zentratzen gara. Eta hor euskarari bere lekua egitea ere garrantzitsua iruditzen zaigu. Indeus egitasmoak azkenin horretan egiten du lanean. Euskararen presentzia indartzea bilatzen du, hori ez, euskal enpresen lankidetzaren euskarri izatea duela dik helburu. Eta gure elkartetik guztiz bat gatoz xede horrekin. Gure elkartetik lankidetzarako erabilgarriak izan daitezkeen proposamen berriak aurkitu nahiko genituzke. Planteatzen didazun galdera horri buelta bat emango nioke, alegia, nola eman balioa industriari euskaraz? Hizkuntza erabiltzen badugu han hemen, gure nortasun industriala indartzen dugulakoan nago. Bertako hizkuntza txikia izan arren, erabiltzen jarraitzen dugula ikustarazten badugu, euskal industriaren bereizgarritasunetako bat izan daitekeela hauxe izango nuke. Gure nortasunaren parte bat da. Orduan, enpresa euskaldunak ala dienak, sinisten dutenak eta horri eusten diotenak,
nik uste ba, badala altxor txiki bat. Nola zartu euskerie, o nola indartu euskaren erabilera, ba, hori ba, gure jarduera, dinamizazio sektoreko jardueretan, edo hori, foruetan, lantalde ezberdinetan, erabatea hobestea igual pixket geure egin geixo.